Honek baliko luke bideojoku baterako edo, bueno, ilustrazio txiki bat egiteko, bai. Formatu karratuan egiten ari naiz, orduan Instagramerako igotzeko, perfecto. Bueno, ni buruz egiten ari naiz, bai? Baina, bueno, referentziak erabiltzea komeni da, bai? Esan beharra dakat ere, bozetuak arkatzez egiteak pixel artean ez duela gehiegi laguntzen, baita kontrako efektu egiten duela. Askotan marrazten dugu zerbait arkatzez, oso polita, eta gero ikusten dugu ba, pixelak ez digutela ematen, nahi dugun informazio guztia sartzeko. Orduan nik gomendatzen dut, zuzenean marraztea. Itzalek eta hori ere, ba, gutxi gora bera jarri, bai. Bakoitzak nahi duen estilan marrazten du, bai. Gero pixel arta ere egin daiteke, ba, pixel arta egin daiteke ere ertzarekin, ertzarikan gabe, nik nahiago daukeran ertzikan gabe, baina, bueno, ja hori bakoitzak... Ertzarekin esan nahi dut inguruko marra, bai. Ari nahi zadioz, nahiko pixel asko sartzen ari nahiz, kasu honetan erresa izango nuke, bai, kanpoan marrak jartzeko, baina, bueno, nik aukeran nahiago dut marrarikan gabe. Fondoan jarriko dut. Hasiko naiz lantzen zerbait hemen. Hau da, selekzioko erreminta. Honako zerbait egin dut. Vale. Erramienta hau da, ba hori, nik selekzionatu ezaket zatia eta kopiatzea beste kapa batean, bai? Orduan dakat kapa berri bat eta hau mugitu dezaket adibidez, bai? Arazorikan gabe. Ikustu zut ez? Hola, denboa puskat aurrezten dut honek, bai? Hau izango zen hemen adibidez. Kursoreak mugitu daitezke guzak ere, bai? Ikustu zute, ba, hemen bertan izango zen, dakat hau selekzionatuta, kopiatzen dut hemen, hemen, ba, Photoshopen bezala edo beste programa askotan bezala, bai. Pues le dituguna da kapa hauek shift mantendu, lehenengo aukeratu, shift dakagula zapalduta azkeneko hartu, kapa guztiak hartu, eskubiko botoia eman eta gertuko zaigu fusionar con la capa inferior. Hori da. Hori, apur bat divertigarri egoiteko arropa pixkat jarriko diot. Volumen pixka bat lortuko dugu betere, itzala jarrita, bai. Arropan proiektatzen dena. Batzutan komeni da pixkata aurreratzea itxura orokorra eman, bai, hau izango da ez, iluminazioa, argia, argot. Hori, kapak ere baute beraien opazitatea, bai, adibidez, nik egiten badut, tutu egiten egin ezen hau, ba, ingot kolore horixka ingot. Ba, ne, imaginatu, jartzen dugu agola, ez? Arkia izango da, oh, ematen du, guztiz,
tapatu dudala, bai, baina ez da hola, bai, opazitatea jaisten badut, bai. Hau borratu. Borratu, bai, txura badu. Untiko alina, zerua ilundu, atzeko kapa jarri, aukeratu. No, igual gau ez gertatuko da, ez? Igual gau ez gertatuko da. Vale, hemen erramienta bat hartzen dugunean, hemen alboan agertzen dira bere ezaugarriak, bai? Erramienta honen ezaugarriak. Orduan hemen nago, kapa egokian nago, bai? Hori da, umbral. Umbral daka neko zabala honeko, bai? Nik hartzen bat kolore bat, ne bat ordezkatu hau beste bategatikan. Ahi bez, erramienta hau hartuta, eta nahi baut hau honei bakarrekan kolore aldatu. Hori, honekin jolastu dezakegula, bai? Selekzioa, umbral, hemengo datu hauekin jolastu dezakegula, bai? Eta, bez, nago eta gertzen. Baina jarri bat jarriko dut. Hau, adibidez, goiko erramienta hau, da? Kapa ontako irudiak bakarrikan marrazteko, bai? Ordan beldurrikan gabe lan egin dezake. Bai, uste dut ez, hala pikat. Krater batzuk, argituko gehiago. Gora bera, horrela bukatutzat emango dugu ilustrazioa, bai? Behin inguruko iluntasuna jarri dugula eta personaiari itzala jarri diogula, eta bar, ba, nik esango nuke pixel ilustrazio hau amaituta dagoela, bai? Hori da, behin ilustrazioa amaituta, orain presdakago adibidez, nahi izan ezkero, ba, hori, formatu desberdinetan gorde edo sare sozialetara igotzeko. Sare sozialetara igotzeko, edo nahi badugu ilustrazio moduan erakutsi, komeni izango zaigu erresoluzio handiagoan gordetzea, bai? Eta behin, bueno, gorde nahi badugu, emango diogu, archivo, guardar, como, bai? Ingelesez, ari baldin mazarrete izango da, archive, save as, bale? Berez agertzen da kritako dokumentu gisa gordetzeko, baina agertzen dira beste formatu pila bat, bai? Ilustrazioa gordeta edukitzeko, eta berriro aipatu duan bezala, kapetan jolasten ibiltzeko, eta ilustrazioa originala gordetzeko, gordeko dugu, Krita formatuan, bai, dokumento de Krita, dela .kra. Eta kasu honetan, gordeko dugu formatu honetan, eta emango dugu izan adibidez, ba, munstroa 0 bat, bai, agian noizbait jarrituko dugu eta, marrazkiago. Eta hori, demagun, sare sozialetara igo nahi dugula, bai? Orduan lehenengo egingo duguna da, irudiari erresoluzioa igo, bai? Joango gara imagen edo image, ingelesez, bai? Eta hori, eskalar a tamaño nuevo.
Bai. Hemen bertan agertzen da pixeletan ze neurriak dazkan eta agertzen da bean filtroa. Filtroan klikatzen badugu agertzen zaizkigu aukera desberdinak. Eta eman behar diogu izen xelebrea dakanari, vecino más cercano, bai? Eta horrekin erresoluzioa handitzen dugunean, ez dugu ezer arrarorik egingo baizik eta pixelak beraien gogortasunean edo ertzakin gordeko dizkigu, bai? Nola 120 bide 120 pixela egin dugun, ba nere ustez zuzenena izango zen adibidez, ba 1200eko erresoluzio batean hartzea, bai? 1200 bider 1200. Behin erresoluzio honetan jarrita, ikusten dugu irudia erraldoia agertzen dela, eta oraingoan bai dakagu prest gorde, PNG-an gorde, eta sare sozialetara igo edo norbaiteri bidaltzeko edo nahi dugunerako, bai? Orduan nengo genuke berriro. Archivo, guardar como. Eta oraingoan, ba, PNG-an adibidez gordeko dugu, bai? Behin gordeta, esango nuke gaurko lantegia amaitu dela, bai? Eta nik uste dut pixel artaren oinarriak ikasi dituzuela. Beste batean agian, bideo jokutan nola sartzen den pixel arta ikasiko dugu. Edo animatzen. Ba horrela, lantegiari bukaera emango diogu. Nik uste dut pixel artaren oinarriak ikasi dituzuela eta orain zuen esku dago ikasitakoa praktikan jartzen. Beste bat arte, agur!